egindako lan batzuk entzun eta ikusi ahal izango ditugu eszenatokian. Espero dugu lan hauek zuen gustukoak izatea eta kontzertua dibertigarria izatea eta zuek egun honetako oroimen ona gordetzea. Eskatu nahi dizuegu mesedez arreta handiz entzutea eta isilik egotea zuen ikaskideak eszenatokian dauden bitartean ongi entzun ahal izateko. Mesedez, itzali mugikora. Horrela bada, has gaitezen emanaldiarekin. Buenos días. Ha llegado el día. Ya falta poco para las vacaciones de verano. Estamos acabando el curso y nos hemos reunido hoy para celebrar el concierto de final de curso. Enseguida podemos ver y escuchar algunos trabajos realizados en este curso. Hemos preparado con mucha ilusión para que paséis un buen rato entretenido y se os quede un buen recuerdo de este día. Os queremos pedir que escuchéis con atención y estéis en silencio mientras vuestros compañeros y compañeras actúan. Apagad los móviles, por favor. Así pues, comencemos con la actuación. Lehenengo eta bigarren mailako ikasleek garraioak abestia interpretatuko dute. Txalo bero bat! Amak eta berriko ikasle horiek esan didate bideoa zuela gaurko kontzertua eta irrikitan dago zuen kontzertua ikusteko. Lehenengo eta bigarren mailakoak prest daudela esan didate, beraz, aurrera artista horiek. Hau bai!
Ermitaberriko artistak. Aurten txirula ikasi duzuelan esan didake. Prest zaudete? Ba aurrera. Hirugarren mailako ikasleek honako abestiak interpretatuko dituzte. Bagi Hirulau eta Magic Pulse. Gora Ermitaberri eta gora lehen edua. Orain hirugarren mailako txanda dela esan didate. Bi abesti joko ditu
duzue eta zelako abestiak. Prest, ba aurrera, artistak. Kulturetxea beretan ikusteko kontzertua neska mutilek duzue gozatzeko momentua zenbat ordu ensaiatzen baduzuen meritua txirulata panderoa astinduz oina eskua zoriontsu bizitzeko
eta jauz. Txalo bero bat! Kaixo Berri, kontzertua aurrera gaur ikusten dut. Azte ikusi dizun polita. Orain lagunen mailako etxanda denez, ikusi, entzun eta gozatu dezazu. Aurrera musikari.
Bosgarren mailako ikasleek honako abestiak interpretatuko dituzte. Ageri, odolaren gozak eta bukatzeko ikusimen zaleak. Txalo bero bat! musikari da artistak bildu zaeten gaurkoan, bakit lan pilo bat egin duzuela kontzertu hau prestatzeko, eta primera nahi zaetela, beraz, gora zuek eta gora musika. Zorionak benetan, bihotz-bihotzet hemen ditu Donostitik, eta izue, orain prest, hurrengo abesti entzuteko. Aurrera!
ikusi beti zaleak, ikusi zaleak. Bosgarren eta seigarren mailakoek ponpai zirkunstantzia beste interpretatuko dugu. Txalo beroa! Gorak eta berri, kontzertu mundiala ikena izate, azen musikari eta artista finak. Zorionak. Bueno, guai bosgarren da seigarren mailakoak, abesti polit bat joko duen, ongi pasat eta beste bat arte. Todo preparado para el siguiente número. Gracias, Mickey. Psst, oyendo... Pero no aparece Donald. Entreténganos un rato. Voy a buscarlo. Oyendo la obra de Sir Edward Elgar, Pompa y Circunstancia, pensamos en grandiosas ceremonias. De hecho, Elgar la compuso para muchas clases de eventos solemnes. Esta marcha inspiró a los artistas de Disney a recrear la antigua historia del Arca de Noé.
con unas ligeras alteraciones. Damas y caballeros, pompa y circunstancia, la estrella, el gran dólar.
Opa, Bitaberri, izugarria da orain arte egin duzuen guztia. Eskerrik asko musikaz gozatzeagatik. Kontzertu bukaerara iritsi zarete, eta ikusten dut zigarren mailakoak prest zaudetela. Aurrera artistak!
izugarri laguntzen duzu argazkiak eta bideoklip zoragarriak egin. Ideia berriak emanez eta Ermitaberriko musika kontzertuak grabatuz. Eskerrik asko bihotzez, batez ere lagun eta lankide aparte izatean. Baina batzuetan Iñaki, gauza arraroak egiten ditu. Ui, begira, begira. Kontzertu mundiala iritsi gara. Beraz, bigarren mailako zehaztapenean zizeneko azken abizen errepikatuko dugu sorpresatxo ere panegi. Baina ez dugu agur esanei kontzertu honetan parte hartu eta lagundu duzuen guztiei eskerrak eman gabe. Eskerrik asko bihotzez, Ermitaberriko ikasle eta irakasleei. Ermitaberriko guraso elkarteari. Jantokiko zaintzaileei. Ermitaberriko garbitzaileei, atezainei, eta gure atezainei. Zoragarriak da zuekin egitea. Hemos llegado al final del concierto. Por lo tanto, los alumnos de sexto interpretaremos la canción Chapeloas con una bonita sorpresa. Pero antes no queremos despedirnos sin dar las gracias a todos los que han participado y ayudado en este concierto. Gracias de todo corazón a los alumnos, alumnas, profesoras, profesores de Ermitaberri. A Prima de Ermitaberri. Las cuidadoras del comedor. Limpiadoras de Ermitaberri. Los conserjes. Ali,